Ikastetxe bezala, estrategia eta erronka desberdina ditugu, erronka jakin batzuk, eta ekimen honek hauetako pare batetan aurrera egiten laguntzen digu. Gure kasuan, gure irakaskuntza eskaintza, gizarte eta enpresen beharretara etengabe moldatzen gabiltza, hori da gure erronka, eta kasu konkretu honetan, bi ekimen nagusitan gabiltza lanean. Alde batetik, fabrikazio aurreratuarekin errazen dutu dagoen eskaintza dual berri bat diseinatu eta sortzen gabiltza, eta beste alde batetik, lanbiziketa eta ingenieritza, daukagun ingenieritza dualaren uztarketa eta egokitze handiago batetan ekiten gabiltza. Zentzu honetan, esperientzia positiboa da, balorazio positiboa egiten dugu, eta laguntzen dugu gure lanen hauetan gizartearen alde eta ikasle, naiz pertsona, naiz enpresen alde lan egiten.